Konpostaren osagaiak sukalde, baratze eta lorategiko soberakenak dira. Horien artean bi material mota bereizi behar dira, material berdea edo koloretsua eta material marroia edo egituratzailea. Material berdeak edo koloretsuak. Multzo honetan sartzen dira sukaldeko hondakin organiko guztiak, bai landare eta bai animali jatorrikoak, kafe hondarrak, lore eta inausketa txikiak, landare kimuak, baratzeko belar txarrak eta belar moztu berria. Belarra, hobe konpostontzian pilatu eta zimeldutakoan egituratzailearekin nahastua erabiltzea. Material marroiak edo egituratzaileak. Baratze zaintzan edo basogintzan sortzen diren inausketa kimuek osatzen dute batik bat, eta ondo egindako konpostaren gakoa da. Lastoa, orbela, belar ondu edo zimeldua, sukaldeko paperezko zapiak, edota fritu lehorren azalak. Naiz eta hauek ezin diren bakarka erabili, ez baitute nahikoa egitura ematen. Konpostontzian bi multzo hauetako materialak ondo nahastu behar dira. Bakarrik sukaldeko hondakinak botatzen baditugu, trinkotu egingo dira, barrura ez da airerik sartuko eta ustelduko dira, usain txarra sortuz. Sukaldeko hondakinak material marroiarekin nahasten baditugu ordea, airea barruraino sartuko da eta behar bezalako konposta lortuko dugu. Ez dira bota behar, hautsa eta garbiketa hondarrak, zur tratatuen errautsak, zur garbiaren errautsak ere ez da komeni konpostagailura botatzea. Tintadun paper eta kartoiak eta zakurren edo katuen kakak.